Eskuetan, bizitza eskuetan, eskuetan daude gure hitzak. Eskuetan, bihotza eskuetan, gure esku dago mundu bizi bat. Esango dizu baina, desiorik sakonena, ala inoiz ez esana, sekreturik isilena, ala berririk onena, desiorik sakonena, gure esku dago dena, dena eskuetan. Eskuetan daude gure hitzak. Eskuetan, bihotza eskuetan, gure esku dago mundu berri bat. Nizurik gaixo esatea, zuk niri zer moduz lagun. Hasiko gara poliki, bale? Aurten ere, beste urtetan bezalaxe, herriko plazan topatu gara, euskaraz bizi nahi degula, jende guztiari esateko. Oran bai, liga honean jokatzen dute eta ezta, euskaran ere berdin gertatzen zaio, bai? Geroz eta gehiago estadioare handigoa beharko genuke. Beraz, aurtengo gure leloa izan dadila euskararen alde gol bat sartzearena. Gure kamiseta gaurkoan ez dire txuri urdina, ez gorri txuriak, ez da txuri, ez da bestelakoa. Gureak nolakoak dira gaur. Kapel gorriak, bai? Beraz gaur goizean ez bakarrik, 395 egun aurrekoan eraman zenuten leloarekin bat eginda, sartu dezagun gol bat euskararen alde. Konferme? Orain, ondo pasa eta euskaraz bizi. Bihotza eskuetan, gure esku dago mundu bizi bat. Hola trillo bat egiten ditugu hemen ikasteko, ere? Bai. Zer jolasten zarete? Bai. Bai. Eta abestiak ikasten dugu ere, bai. Hitz egitea zuzuekin. Claro, hitz egiteko. Bestela ez geha elkar ulertzen, esan? Bestela ez geha elkar ulertzen, ez da? Eta hor dizien euskera asko hitz egiten da? A ber, euskera asko hitz egiten da, edo
Euskeraz hitz egiten dugu asko. Euskeraz, bai? Euskeraz hitz egiten dugu? Bai, ez da, guk badakigulako. Aber, zeitzen daukezuen. Zein da zuen izena? Nola izena dezu? Bera, esan, hau da goio. Goio. Bai. Beti. Beti. Ni Arantxana izan. Hori da. Oso ondo. Eta ni Lorea naiz. Bai. Anderina. Bai. Eskuetan, bizitza eskuetan, eskuetan daude gure hitzak. Eskuetan, bihotza eskuetan, gure esku dago mundu bizi bat. Esango dizu baina, desiorik sakonena, ala inoiz ez esana, sekreturik isilena, ala berririk onena, desiorik sakonena, gure esku dago dena, dena eskuetan. Eskuetan daude gure hitzak. Eskuetan, bihotza eskuetan, gure esku dago mundu berri bat. Nizurik gaixo esatea, zuk niri zer moduz lagun, zezara nire maitea, denok ikasi dezagun. Esan nahi nizuken dena, esango dizudana, desiorik sakonena, ala inoiz ez esana, esana. Eskuetan, hizkuntza eskuetan, eskuetan daude hitz guztiak. Eskuetan, bihotza eskuetan, gure esku dago mundu bizi-bizi bat. Bizi-bizi bat. Eskuetan, bizitza eskuetan, eskuetan daude gure hitzak. Eskuetan, bihotza eskuetan, gure esku dago mundua. Eskuetan, bizitza eskuetan, eskuetan daude gure hitzak. Eskuetan, bihotza eskuetan, gure esku dago mundu bizi bat.
hizkuntza eskuetan. Ondo! Zuen belaren gozamenerako hiru abesti abestuko ditugu jakintza abesbatzako. Noten abestiak. Fatali fantasma. Borrico domingo. bertsoa abestuko dugu.
zuen potxin pailazoa? Hemen dugu gure artean, txalo bero da! Irati, egunon Irati, ongi etorri, non dago Mikel? Prest, ondo pentsatu. 1, 2, 3 eta 4. Zer guzuan? Oso ondo! Oso ongi! Bero! Infiniko ditugu. Jardinean, hor tardarka zegoen hontzak dariola. Nik uste dut malkore bat edo beste ere ikusik dizkiote. Zen bizkar, norbaitek ikusten batu abisatu, batzuk, zer? Horixe animali da? Elefantea! Txon! Indioak ibiltzen dira elefantearen gainean. Orduan hauek ez dira indiarrak. Hemen, zalantza txikinen bat sortu zaigu. Zer daude, bideo mota. Itxaron. Bideo mota bat daude. Eta hau balima da. Indioek zer? Zer esaten dute indiek? Zeizkuntza dori, berriro? Adibidez gaur, Euskaraz biziren festa da ordizian. Ba horrela, patxi esan nahi badiegu, nola abisatzen zaie beha zein garrei. Ialtzen da ba, guatxampen bidez. Claro, ordiziko plaza izan. Balkoian, hiru, lumak idu. Zik ez dituz ikusten, beste aldean daude beste aldean. Kaixo, hau! Daude, begira. Ameriketan, nondik etorri zen patata Europara? Ameriketan. Patxini begiratu, eta patxinek bezala. Oso, baino, bada espada, eskua gora, oina gora. Eskua bera, hanka bera. Horrela, oi bat gora, beste eskua eta oina. Horrela. Eta orain musika jarriko dugu. Indioen antzikanta, geurikanta. Baina gaztelerazko magikoak ez ditugu behar dituguz. Sekulako zapata da. Gauza gordetzea hobe. Ekarri bidala batxine. Batxin, zer indio ezaldiak non daude. Non begiratu? Barruan. Begira zen. Ire kolorea. Eta zudurreko kolorea. Hauen inetzako badira, zuretzako? Ez duzu ekarri? Horrela erdi bala izango ditugu. Adibidez, gorria, sudura gorria duelako, batxine. Zer? Aiba! Zer koloreko gita da? Beste koloreko. Zer? Batxin! Gorria! Horrela. Ritmo jarraituz. Oso. Eskerrik asko, batxin. Eskuetan daude gure